gaurko honetan Euskal Herria Bilduk elkarretaratzeak egiten ditu hiriburu ezberdinetan eta gure kasuan Bizkaian aukeratu dugun lekua da Bilbo. Eta bueno, ba komertzio txikien sektorean ba lan erreformaren aplikazio basatiak kaltetutako enpresa bat, kasu honetan Modas Mariluz, eta gure mezua ekarri nahi duguna ona ba oso argia da, ez? Lan erreforma sortzen ari den lanpostu suntxiketaren kontra gaudela eta horren aurrean burujabetza eta eraldaketa soziala beste modu bat, beste eredu sozioekonomiko bat da planteatzen duguna. Zergatik ari gara hau salatzen? Bueno, ba ikusten ari garelako hainbat enpresari ari direla probesten Rajoyk indarrean ezarritako lan erreforma despidoak kasik doan egiteko, lanpostuak suntxitzeko eta beraz Euskal Herriko ehun ekonomikoa, kasu honetan komertziala ere bai, desegiteko, ezta? Beraien etekinak ez dira ez baian jarri, baina bai lanpostuak, ehunka eta ehunka lanpostu desagertzen ari direlako erreforma horren aplikazioari esker, ezta? Aukeratu dugu baita ere horrelako enpresa txiki bat, ze askotan olako kasuak oharkabean pasatzen dira, oso ezagunak egiten dira periodikoetan tailerra handiak edo despido masiboak egiten diren enpresa handiak, noski kasu horiek hor daude, baina oharkabean pasatzen dira tantaka, tantaka, tantaka isten doazen eta estintzioko erea aplikatuz isten doazen, ba, denda txikiak edota bestelako tailer txikiak. Gaur gure elkartasuna adierazi nahi diegu Modas Mariluzeko langileei, beraien lanpostuen defentsan egiten ari diren borroka eredugarria iruditzen zaigu gainera, eta azkenik esan ez dala egia, ez dagoela zereginik, eta ez da egia krisiak bapatean hau guztia eragin duenik, alternatibak bai daude, eta gure kasuan gainera indar politiko bezala esaten dugu erakunde publikoetatik egiten dena, baina askoz gehiago egin behar dela. Hau da, kontratazio publikoetan klausula sozialak bermatzea posible da. Eta posible da baita ere lan konbenioen defensa egitea. Eta ikusten dugu hainbat erakunde Jaurlaritza bera ez dala hori egiten ari eta hori salatu nahi dugu modurik argienean. Enpleguaren eta lanaren banaketa premiaz egin behar dugu eta Euskal Herria Bildu horretan egongo da, bai instituzioetan eta baita ere gaur bezala kalean hori erreklamatzen. Azkenik esan, kalean egote horrekin, datorren larun batean Bilbon egingo den manifestazio deialdiarekin bat egiten duela Euskal Herria Bilduk, hor izango gara, beste eredu sozial eta ekonomiko bat behar dugu, geure tresnak behar ditugu, burujabetza behar dugu, gure eredu propioa eduki alizateko. Beraz, hitzordu horretan, han izango gaituzu. Baina du!